Aurkariak anaia giroan urtero bezala Realeko eta Atletikoko jarraitzaileek elkarrekin emango dituzte neurketa aurreko orduak. Partidua gabeko 9:00 hasiko da. Urte elastiko txuri-urdinak eta zuri-gorriak nahastuta izango ditugu Donostiako kaleetan. Bai, bueno, hau ez da ikusten beste partidotan, hau berezia da eta disfrutatu behar dela jarraitu dezala urte askotan. Bai, bi afizionak batzeko eta lan lagunak be batzeko egun aproposa da. Azkenen Madrilen izan dagoa futbolai iruditxarra emateio eta hemen demostratzeu futbola festa bat dela eta elkarren artean ondora ematea gala eta azkenen hori da garrantzitsuena. Partiduaren ordutegia ez da honena goizetik giroa berotzen hasteko. Bi taldeetako jarraitzaileek makina bat ordu dituzte aurretik eztarriak berotzeko. Momentuz ez da jendetzarik bildu Alde Zaharreko kaleetan, baina hurbilduren aurrenekoak umoretsu eta bere taldearen garaipena ospatzeko gogoz ikusi ditu. 2-1, espero behintzat, bai. 2-0, ez aiutzi behar. 1-3. Bat eta otxekoa. Partido zaila, baino... Hori ez berrigarria izango zen, 2-3 nik usteot. 2-3, aduzien jatrika gainera. Pronostikoa gaur. Jende askok parranda hundin gaula eta Atletik iraziko gaula ospatuz parranda hori. 3 gaur. 1-3. 3 1-3. Aldero ez da. Bat eta hiru. Handotako ez dugula. 3 horregatik.